iraila erditsuan egin zen EHZ-taren ilalabiziko biltzak nagusia. Eta han ahun jendetsua izan zen bilkura hori. Eta han zinez adierazia izan zen hortan EHZ-ta gelditzen zenez edo ekipa batek bere segida hartzen zuen. Hortan gazte talde bat agertu da, motivaturik, eta bere gain hartu du ondoko hilabeteetan zerbait proposatzea. Ba, pentsatzen dute EHZ-ak ba, izan ditu bere gora berak, baina nire ustez oraindik segitzen du aktualitateako izaten. Segitzen du, ba, iparraldean EHZ-a baten beharrak segitzen du, nire ustez. Badugu beharra gazten artean elkartzeko, eta ez bakarrik gazten artean EHZ-ak biltzen zuen jende desberdin hainitz, musika baten inguruan, baina baita ideia batzuen inguruan, praktika batzuen inguruan, eta nintz pentsatzen dut horrek segitzen duela aktualitateakoa izaten. Behar bada moduak aldatu beharko ditugu, behar bada garaiak aldatu dira, baina EHZ-ak izan dugu 20 urte baino gehiagoko bizitza bat, beraz garai desberdinak ere ezagutu ditu, eta ez da arrazoinik orain hori gelditzeko. Urte bikainak pasatu, momentu bikainak pasatu ditugu, eta motivazio bat berri sortu da, eta segida bat eman nahi ginoen hori ez ginoen bertan behera utzi nahi EHZ-ak. Horain duela bi aste hasi ginen elkartzen gure artean, hor 15 bat gazte. Eta hor, biltzak nagusian finkatu ginuen martxolako epe bat guk intzinatu ginuen, abenduan zertxo bait bederen proposatzeko. Eztabaida horren inguruan proiektu bat, bederen azalekoa eta eta gero ondoko hilabeteetan barneratzeko. Pentsatzen dut orain aukera bat dela aldaketa batzuk ekartzeko EHZ-etari. 15 gazte gara eta gutako inor ez da izan orain arte administrazio kontseiluan. Ezagutu dugu festivala laguntzaile gisa. Eta gutako batzuk izan dira batzorde batzuetan, baina ez gira inoiz izan erabaki gune hortan. Eta beraz, zerbait berria ekarriko dugu nahi eta nahi ez nire ustez festivalari. Orain biltzen ari garen taldean, ni uste dinamika da polit bat sortu da. Denek ditugu 19, 22, 23 urte. Eta heldu gara iparraldeko herri desberdinetatik. Hasi Xibirutik, Hendaiaraino. Eta beraz, interesgarria izanen da, espero dut, proiektu zerbait sortuko dugula. Gu 15 bat gira, baina badakigu jendea gibelean dugula. Eta oraindik gehiago espero dugu, beraz ez du da, ideiak balin badituzue, guk hartzen ditugu, aztertuko ditugu, eta motibatuak balin batzizte, ez du da, zatozte gurekin eztabaidetzera eta zerbait eraikitzera.